Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 3. atalera, danera 139. atalera iritsiga, eta astero bezala Gamerauntziaren Twitch kanalean izaten ga, atzaldeko 5:00 aurrera, zuzenian. Hortaz gain, naiz irratian, asteartero entzun zeikie programa hau, 12:00 aurrera, gaueko 12:00 aurrera, eta bukatzeko zela ez, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saio guztiak. E-books, Peertube, YouTube, Spotify eta abarrian. Gamerauntzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea da. Gamerauntzia.eus webgunean aurkituko duzue elkarteari buruzko informazio guztia, eta baita parte hartzeko taldei buruzko informazio guztia ere. Aste honetan, konexio arazo barik, ni Damian Baina ditia naiz, eta nirekin dare Aritzo Driosola eta Landerun Zueta, haupa. Está esaten saia amaitxe horretik ez direla gongo konexio arazoak. Ondino pasaleik ez. Isa. Ez tentatu suerte. Bat, ez ikusita nola izan zan Juan San Aztekua. Ez, saio amaierarako konponduta zegoela. Ja naranja jarri da, Osa, arriskutsu da bilor. Hori aipatu duten momentuan, izango esan. Bai. Hori da. Bueno, orduan bada espada nire ustez kareta eta asingo, ez? Hori da. Venga, ba. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Lehenengo albistea, kasu honetan, Vampire the Masquerade, ero Vampiro la Mascarada, betiko Bloodlines zen bigarren entregari buruzkoa da. Vampiro the Masquerade Bloodlines uste dute, jende askok ezagutuko dozuela, bentsatu indala zenbat urte pasatu die, lehenengo egon zanetik, igual isa hogei, ez? Pero oso horrein joan naiz. Hogei bat urte pasauko ziren. Eta, nik uste dut, hori inguruan hiliko da. Ointxe esango dozku landerrek. Bitartean... 2004koa da. Ez dakitxe, ondo txuten jaten, baina 2004koa da. 2004, hori hogeita bat urte, ez? Hori da. Hogeita bat urte pasau die, eta askok bentsat kutxunetako bat bezala daukagu, korzeta. Benetan joku apurtzaile bat izan zen bere momentuan, eta orduan badauka nitxo bat, ez? Jarraitzaile nitxo bat. Eta egon die olako gora bera batzuk. Ez dakit gogoratzen duzuen, baina abuztuan Bloodlines biren argitaratze data zehaztu zutenean, jarraitzaileak nahiko, ez dakit nola esan, asarrez, jarri zitsuan albiste batek, suminduta, ze paradoxekoak esan zeben, bi klan DLC bezala eztengo ziela, eta hori izan zen albiste nagusia. Azkenean erabaki zen, jokua izango da hola, etarako ditugu 4 klan, eta gero nahi baldin badituzue, beste bi klanekin jolastu, nahi baldin baduzue, pagatu beharko duzu, eta gainera esan, 30 euro lako zehose. Ez? 30 euro esan DLC bape merkia. Eta izan zen pixkat jokaldi nahiko zikina. Jakin deizuen, urriaren 21 kaleratuko da, eta Marco Berman jokuaren ekoizleak esan dau, vampiroen klan guzti hauek bideojokuarekin batera argitaratuko dituela, orduan, jolasarekin batera etorriko die, eta ez da DLC-rik erosi beharko. Orduan, kasu honetan, eta hemen pixkat nek sorpresatxua eraman dut, baina DLC-an baitan zeren klanak, ziren La Sombra eta Toreador. Eta honi buruz irakurtzen, pixkat, ikusi dut, Toreador dala klan kutxunenetariko bat. Ez dakite zuek jolastu zinuen eta baitza hola sentitze zinuen. Ez dakit, zuek izan, Neuk lehenengoan jokatu nuen apurtxu bet, eta enoz jokatzen ez, klanegaz ez ebez, gero badakitxor, beste hainbat historia, osela inoz komentu duguz, klan bereziren bat dauela eta bar, ustot ez tala honetariko bat, bez? Baina, moten dut bai izen direla, ez? Bai La Sombra, bai Toreador, nahiko klan berezizek aparte, edo zuzerreuki da bela bai, ez da? Bai, nik, esatu Toreador, ulertzen dut, jendiak segaitik, ez? Azkenean badauka bere boterien
oinarria ero boteriak oso die generalistak, baina oso boteretsuak. Eta orduan egiten da combo bastante potentia, eta nik uste dut horti doiala asuntua. La Sombrak, en cambio, badauka botere oso desberdinak. Eta nereta zentzu gehiago hartu zeban ez, DLC batian, botere oso desberdinekin pixka tentatzia jendea. Karo, bestean boteriak ia ikusitakoak izan dira, eta berez berritasuna izango zen La Sombra hau jolastu alizatea. Lehenengo jokuan uste dut ia kamarillako klan guztiekin jolastu zeikela. Orduan, gauza bat hor pixka sorpresa eman doztana. Ala eta be, saliak esan dabe ados, ondo, baina oin neiko mesfidatea agertzen die, eta jokuaren ganako mesfidantza punto gau dago, eta ez dakigu oso ondo zela izango da. Orduan baita, onartu dabe, bueltatzia hasieratik aurre erosketa eginda zeukenei, bueltatzia hauek, eta holako kontu batzukin ibili die, paradoxekuak. Jokuak hasi aurretik izandako arazua be kiston adiez. 2019an iragarri izan Bloodlines 2 Hardsuit Lab estudiaren gideraitzapean, eta 6 urteren ondoren esan dabe irtengo dala, segaitik, jokua praktikamente geldi geratu zen momentu batian, eta Paradoxek erosi zebanez White Wolf bere garaian, beria esanez, 2023an The Chinese Room taldiari eman zotzan. Zela esan, honek zeuzken inda beste bideojoku batzu, baina ia ziren beste estilo batekoak, ez? Walk Simulator, zela esan edit... buruz nabil, Amnesia, ez da berez, amnesia da... Bai, amnesia usto be bai, ez? Tartian zerela, ez da giterena esan, ero tartian zeren. Kontua da, pixka desberdina dela, eta hone be, atentzioa moten dau. Gero esango dute zeintzu dien. Eta, estudio aldatziak ez daudana konpondu, eta bukatzeko nahiko sufritzen ibili die atzerapenak, eta oin gertau dien arazotsua barne. Berez, komentatzen hiligan bezala, ez? Premisak nire ustez politxa da, premisa. Irakurtzen baldin baduzu, gamerauntxia.eu zen, Landerrek argitaratu zeban artikulua, ikusiko dozu, ez? Pizkate nondi nora doian, Seattleko 7 edo ez 9 egunetan gertatuko dan aventuraro historio bada. Berez 400 urteko vampiro baten asalian jarriko ga, eta, gertatzen dana da, azkenengo urte, 200 urtetan, ez dakizen bat urtetan, letargo batian, ez? Lo aldi luze batian egonda, eta dudan azten da poliki-poliki esnatzen, eta badauka baita buruan Malkabian, ez? Zango dugu Zoroen klaneko vampiretako baten zikea esango duguna. Ahotsa, ez da hor bueltaka. Bai, ahotsa, eta seguramente vampiroa bera, esentzian. Hemen funtzionatzen modua gaitik, ez, gauzak. Izango dela gitxi bera Johnny Silverhand bat, Cyberpunkekoa. Hori da. Azkenean, da gauza bat, berez, lehen jokuan gertatzen sana, ez? Esan dute, vampiron be ondo ematen da bena, seguramente Cyberpunken be ondo emongo zeban jokuan. Orduan, ez da nire ustez kopia bat izan leike, baina ez da gauza oso arraro bat be partidan. Eta gero nire ustez jokuari be oso ondo emongo dotza. Beti daukozu norbait, ez? Zurekin batera doiana misioa egiten, ere hitz egiten, eta orduan be, jolasteko txukuna izango da. Komentatu dugu immersive sim kutsua daukala. Azkenean bide desberdinak egongo die. RPG baita nahiko purista bat da bera jokua, ez? Hemen, zuzenean bideoa ikusteko aukera daukasuenak ikusiko dozu, ez? Hemen dauzkatela, hau izango esan edizio hau, berria, Bloodlines 2, eta hau izango esan Bloodlines bateko edizioa. Azkenean, 3. edizioa, zan lehengo jokua oinarrituta zegoana, eta 5. esan existitzen, eta horrengo berria gutxi gora bera, 5. oinarrituta omen dago. Baina, azkenean, maiko rol joku serioak esaten nahi dut, nahiko presentzia, potentzia eta arrakasta auki dabenak die, eta hori be, pentsatzen dut ikusi biako dala. Egia da, itxura aldetik, ez? Lander oso konforme dago, ez, Lander? Esan duzuna betik? Ez dakitz gero zelan urteko dagoen, baina vampiristan ikusten dugunen niko itxura politzeko. Ja. Bai, ni be, ez dakit, ni hori, kanpoko estenatan eta pixka atotz geratu naiz, batez be, gero akzioa, ez dakit nolako izango dan, ez dakit,
Ja. benetan nora joango gan, baina bueno, gogoa eman dozte, ikusteko, batez ere, jolasteko baino gehiago, eta Bai, itxaropen urrekoan, PC Gamerretik atara bin artikulutxu bet, apurrute Mhm. patzen, ez? Lan jokatzen ibili zirela, apurbete gozatu biela. Eta joku orokorrien esaten bien, oso ondo dauela borrokak eta justo horretan bai asko faitan dabela. Egize da joku originala beholan joatezala apurtxu betez, borrokak eta nahiko traketzak edo baldarrak ziren askotan. Orduen, bueno, beste dana nahiko zain jute dauela, izkitaldizeko ondo, gidoi ondo, esploretako partia ondo dauela. Orduen, sorte apur bategaz, naiz eta borrokak ez egon horren ondo, ganorazko joku urtean da. Bai, askotan interesgarria da, zuk zure pertsonaia bideratzea alde batera, eta metodo horre funtzionatzea. Eta izatea modu desberdin baten, ez izatea dana borrokara orientatuta, edo, ez? Olako gauzak. Nei da benak bai, baina ez daukala zetan nola izan biharrik. Eta, bueno, DLC-ak egongo die, bai? Oinarrizko edukiak doakoa die, baina, karo, Paradox nik uste nahiko famatua dela bere espantzioen gaitik. Bestela Crusader Kings jolastu daben erosein pertsonari galdetu. Eta, bueno, horre aipatu ditue, Loose Cannon izaneko DLC bat, eta The Flower and the Flame izaneko beste bat 2026an kaleratuko omen diela. Ikusiko dugu, nondin orakoa dien, bentsat espero dut ez izatea klan gehiago. Eta... Bai, eske egize da, hori, azkenien Paradox, vale, Crusader Kings eta alako jokuetan, ez, estrategia jokuetan, vale, alduzu sartun, ez dakizen bat DLC eta ez da pasatzen ez ebez, beste totakeriren bat, edo igual, espantzian diren badeko zuia eduki gehiagaz, baina zara joan kaleratzen, ez, DLC-ik eta DLC-ik. Baina Bloodlines bin lako joku baten, nik ez dut ikusten, ez, formatu hori, edo ez da ondo torko. Ez, gainera zuk historia jolasten baldin badozu behin. Eta gero erosten dozu, DLC bat, 30 eurokoa, 40 eurokoa, klan bat sartzen dutzena, eta jolasten dozu historia berdina, klan desberdinakin, ostria, 40 euro balio alda, berriz jolaztea joku berdinak, diferentzia txiki batzukin. Izan bazan historio, nahiz eta historio berdina edo antzerako izan, beste ikuspuntu batzuk edo sartze dituztela, edo misio berri batzuk, eta baian justifikatu da, baina tamean zulen osan zuna, nola ditzen diozu, errazak ez? Bi klan, 30 euro batik, ostra pixat, oso gareztia irutzen zait. Eta landarrak esan duen baita ere, Paradoxe oikoetan da estrategiako jolasetan, bai, City Skylines bat adibidez, olako baten sartu lezketzu DLC txiki bat, nik zer dakit. Kirol instalakuntzak, estadioak eta olakoak, eta jartzen zu 5 euro, 4 euro batik, eta, bueno, zentzu auki ezake, porque esperientzia ez duen beste zeiten. Ezaten zuna, ezin dezuna sartu bi klan neatik bakarrik, historia berdina izanik, bi DLC o 3, eta baina prezio hori batik. Hortaz, ez dakit. Baita ere, nik uste Damian asko jokatuko dula zale okin asko, ze esan dezuna, jolaz txiki asko daude, baina garrantzitsu hauek handiak falta dira. Azken haueta bat urte esan dezu, eta karo, zeak nostalgiak asko tiratzen du, eta askotan naiz eta jakin erostera zoazenak ez dula balio diru hori, eta ez dala izkentza honi nostalgiati bakarrik esfortzu hori iten dezu ez pagatzeko. Hortaz aprobetxantzen dira. Hortaz, bueno, Paradox bakarrik ez saga askotako gartzaileak ite dute hori, eta... Bai, hori da, nik uste dut horre, bentsat atzerain behar izan da bela, komunitateak argi eta garbi esan dut ez, jau ondo pentsatzen. Zizkiztauka izburu eta esanka, bentsat esaldu da zu beste zerbait, ez? Bari, Loose Cannon eta The Flower and the Flame seguramente funtzionatuko dabe, baina beti esaten duguna, eta nire ustez adibide hona da, Witcher 3-ri begiratu, ez? Blood and Wine bezalako DLC bat atera nahi badozu, eta ordainduko dugu 40 euro. Azkenean da, joku berri batia ia. Erabiltzen da gena oinarria, baina praktikamente berri bat, Shadow of the Destruyer, badare DLC batzu, baina ostra, niri kosmetikoa bakarrik ez, baina ia kosmetikoa den gauza bat sartzea gaitik, ze azkenean klan bat esaten dut, eukiko dabe, aldaketa txikiren bat. Habilitate bereziren batzuk igual.
Bai, baina, bueno, eske, claro, ez dugu komentatu, baina daren klanak, uste goitik esan ditugula, Banu Hakim izango esan lehengo asamita, diela hiltzaileak, gero asesino ez dakite nola esan, baina hone oso letalak dana isiltasuna, eskutatzia, pozoia, olako gauzak edauzke, gero bruia, izango ziela lehenengo filosofoak eta gero anarkistak, die pixkat idealistak, baina oso arketipikoa da, motero, estatu batetako motero bat, txupakin eta eskopeta batekin, rollo hortara. Gero La Sombrak gehiago da, bauka bere rollo, bere zonek espainolak dira, izatez. Bentsate hor, zeuan jatorria, eta erabiltzen ditue, izienak esaten den bezala, itzalak egiteko tentakuluak, eta eskutatzeko, eta olako monstro batzu sortzeko, eta bastante jartua da. Eta gero toreador daukana da, ikusten dabe pixkat, zela esango dugu, sentitzen ditue gauzen presentzia, igual ikutzen dabe gauza bat, eta ikusten dabe iraganean zein ikutu daen hori, ikasten ditue gauzak horri buruz, baita dauke abiadura oso handia, eta gero baita uste dominatu egiten dabela. Hau da, lagalike jendea, tontatu eta bezala, geldi, ero inkluso ordenak eman eta aginduak eman eta bete arazi ez. Gero tremereak izango ziren maguak. Hasieran, bueno, nik ezagutzen duten edizioan, hirugarren edizioan, edozein magia mota egitera iritsi leizke. Batez ere odolana ikusi ginduan aurreko jokuan. Baina, bueno, zuarena beneko goikoa da, eta hola. Eta gero bentruak izango ziren, igual, kamarillaren oinarria. Hone be daukena da, fortaleza, dauke asala oso gogorra, eta onartu leizke beste batzuk onartzen ez dituen min motak jasatia. Adibidez, guzkiaren mina pixkat aguantatzeko gai die, pixkat oso gutxi, baina bestia bapez, hone pixkat bai, ero sua, edo olako gauza batzuk, eta bestela mina oso ondo aguantatzen dabe, baina gero badauke, dominazioa eta olako gauza baita, toreador bezala, ez? Orduan, esaten dutut, klanak aportau, La Sombraren DLC-a diferentiak izango bazien, La Sombraren Oblivion dauka izan hauen, lehen Obtenebration zan, botere hori izango zan. Orduan esaten dutut, nire ustez DLC moduan ez zeukan zentzurik, oso zaila hori saltzia, eta jendiak ezagutzen da benak erostia. Eta bueno, ikusiko dugu. Neri, irudiak hori, ikusten badozue bideoa, gomendatzen dutue begira bat ematia, badauka hori, kartun rollo bat, eta igual horre botatzen duna batzera, gero landozek esaten daren bezala, ez? Honek, immersive sim gehienak ez, baina mitiko asko guibiliganak ez, badauke baita rollo hori, eta oso ondo funtzionatzen dau. Orduan, igual, alde batetik errealismo puntorik entzuen dutza, baina bestetik ikusi dugu funtzionatzen dabela oso ondo olako titulotarako, eta igual jarraipen bat emateerakoan horpidoia, ez, asuntua. Egia da hori, arkistapen aldetik eta oso itxuruana daukala, eta urriako 21, Bloodlines B, PC, PlayStation Bost, eta Xbox Seriesetan merkaturatuko da, así que komenida adiegotia. Bai, arzen urtean dan. Lehen hor, astut etxe dugu, aipatu dugu The Chinese Room, garatzaile Parris izango zena, bigarren, bueno, bertako joku ingo da bena, ez? Eta hone dire, bai, Amnesia bigarrena, garatu biena. The Dark Descent. Amazon for Pigs, nahiko eskartxu izan zen nabe, ez? Ez bien, espan oso harrera honaukin. Eta gero aparte, Dear Estherren remake garatziz arduratu ziren, Everybody Wants to Rapture, ez? Hori dela nahiko zagune, euren aldetik. Bai bada estudizu nahiko potentie, eta, bueno, txarrena da hori, atzetik eukit dauzen arazoak, ez, Bloodlines Big, ez dakigule horrek behin betiko bertxinora helduko dizen, edo konpondute ote dauzen, ez? Hori ikusti falte da, baina, tamina dinona, kitsi faltea estrenetako, ietxu bet, eta nahiko itxura nadeko, edo bintxetere kargarretxo izeleike, osak jarretxo birko da, bai. Hori da. Bikain, nire gaitik esan beharrekoa esan da, ez? Oain tokatzen da itxarotea Damian ondo ateratzea. Hori da. Bueno, albizteak eta pixkat jolas motaz bastante aldenduz. Egunotan Hyperfunk izeneko jolasa iragarri du Team Reptile Studioak. Jolas hau
Bazele shading estiloa erabilita, Jet Set Radio mitikoan mekanika eta oinarriak hartzeitu eta halako jolas berri bat sortzen du. Gogoratzen bazute eta izena agian ezagun daite zaizue funk parte hori batipat, ez da garatzaile honen lehenengo jolasa Jet Set Radioon imitazioa, esan dezakegu egiten duena, ze azken finean orain urte ez asko Bomb Rush Cyberpunk jolasa atera zuten. Eta bueno, jolasa hau oso antzerakoa da Jet Set Radio jolasena bezala. Trikimaiok behar dituzu bai patinetean edo skatean edo besteen bat gaiutan. Gero baita ere grafitiak egin behar dituzu eta eroan alako borroka parkour estiloko zenbait gauzare baduzkat artean, así que formula berdina mantentzen dute. Ez da igual, holan errez deskribatzeko Tony Hawk badala Sun Lake, baina, historizoan gehiago sakan dute, humore pilo bategaz, estetika oso berezizegaz, holako dire, bai Jet Set Radio sarrak, bai Cyberpunk, barri honek, bai. Bai, hori, kokatzen dalako etorkizun ez hurbil batetan, Jet Set Radio kokatzen zen Neo Tokio izeneko hiri batean, noski Tokioan oinarrituta, Bomb Rush, Cyberpunk bintzat izenez, nahiz gogoratzen, Neo Amsterdam zan, baina Amsterdam, etorkizuneko Amsterdamen zan. Eta alako, hiri hoietako zona errealak reimaginatuta pixkat agertzen dira. Jet Set Radio patinak zian, baina orain Bomb Rush, Cyberpunk, Funken eta baita ere, Hyperfunken sartu zituzten, baita skatea sartu zuten, patinak ere bai noski, BMX-are sartu zuten, eta baita ere korrika egitea, lako parkurra imitatuz. Eta gainera motxilan turbomokoa zaukazun dashak bezala egiteko, beraz, mekanika horiek mantenduko dituzte Hyperfunk honetan. Berrikuntza datorrena da, lehenokoan Bomb Rushen iria zaukazun esploratzeko eta zaubiltzen zinean, baina orain lagunekin ibili halko zarela eta lagunekin ibiliko halko zera zare bitartez. Hortaz, halako komponente online bat sartu diote jolasari. Nik uste zerbait nahiko berria dela eta ondo ginezkeo oso ondo funtzionatu zekena, baina ikusi beharko da ondo implementatzen duten eta implementatzen duenak jolasari eta historiari zentzua ematen dion. Gehiago esan dutena, estilo gudu dinamikoak egongo diala, ikusi beharko da nola dan. Ni Bomb Rushen pixkat ibili nintzen eta nahiko gudu horiek beti antzerakoak zian, zan denbora bat zeon limitea eta zuk trukoak egin behartzen juzen eta puntuazio gehien lortzezuna irabazlea zen. Que por cierto, zeltasun normalean iritzen nintzen eta zailtasun horretarako nahiko zaila iritzen zitzean. Bat, konparatuta Jet Set Radio Future aurreko gabonetan pasa nula eta oso errezain zitzeiten, baita ere oindala urte askoko jolasa da, baina bueno. Original da horren erreza, Ja, Jet Set Radio ez. Baina bueno, hau bat, zaila egin zitzeidana izan zian duelo horiek. Batzutan iruzte zait artifizialki zegoela da zeltasuna egituta. Eta ero gaina, Bomb Rushena pixkatu nintzen, egunen baten bukatzen bat analiziak harrikoet, iruditzen zait, egiten ditula mapa batzuk egititu oso handiak. Eta toki batzutan ez dago, espazio libre gehiagi dago. Adiez, Jet Set Radio Future batzuzkan alako espazio ireki batzuk, baina espazio ireki horietan beti zaukazun zerbait egiteko, ez? Grindeatzeko edo zea, hemen toki batzu daude ez dagona ezer, eta nik uste hor teknologi berriak ekarri egun konputazio gaitasun gehiago horrekin eta nahi izan dituztela mapa handia horrekin, baina ez ziotela guztiz puntua harrapatu. Baina, bueno, ikusi beharko da zea honetan Hyperfunken hori konpontze duten. Hori nire irupena izan da, ez dut jende askori ez diotentzu araz hori, baina, bueno, nire irutzen zeitena. Nik ez dut gogoan hori, ez dut paseta, bai, tortu behar dut. Kusetan ebilaten, baina beste jokuri maturteko zan eta alboratu ginean. Baina bai iruditzeaten erritmo aldetik nahiko geldua zala, horrek bodazten atzera. Askotan, historizioa guai, estetik oso ondo,
baina jute esan geldotxu, eta askotan gure zenun jokatu beste iparik, eta txunizten, gero, suposatzen da horrela inala bai, ez da, hori aldatuko dela. Baina orduen hori dela eta apurru eta alboratu ineban, baina goa egotez botetako, Osa, bera jokuen estilo asko guztiat, bai, Jet Set Radio originalena bai honena, eta soinu bandi itxeradeko, jokartzen aldetiko sondo dau, ja baina azte zani mogoitzen. Baina bai, gauzatxo bai ikutxe mazen zuzentzeko, baina badakitz, jarraitzaien, Jet Set Radioen jarraitzaien aldetik oso balorazio hona jaso duzela, estimen, kriston nota dekoz adibidez, jokatu da benan aldetik. Orduen bai, bolte gudot, eta horregaitzik ez batez be Hyperfunk horren bestera ekartze ustez, ja, eurretik egin da bena nahiko ondogun badan, bai, iaz lan barrizten da ben bigarren atalonegaz. Gero, aipatu ezuna musika, ze jolas hauetan nik uste bastante importantea dela musika, jolasari asko eragiten diona. Ikusi beharko da, aurrekoan Bomb Rush Cyberpunken idekin aganuma zegon, Jet Set Radiotako kompositorea musikarena. Bomb Rush Cyberpunken bazaukaten, oraingoan, trailerrean abesti nahiko berezi bat entzuten da, momentuz gustatzen zeana ze toke daukan, abesti horre behintzat. Ikusi harko da errepikatzen duten edo ez, ideala izango litzake baetz, nik uste idekik nahiko oso ondo asmatzen dula musika egiten jolasantzat. Okerespan abien trailerreko abestizena beste bada, musika egile, okerespan abien. Edo ez dakitzetena da, joku hori osorako barriro errepikatuko da ben, edo... Gauza bat esan beharraukate, Bomb Rushene abesti batzuk Hidekien aganumana dia, baina baita ere uste bera enkargatzen dela beste abesti batzuk, beste autore batzunak ere sartzeaz, soinuan da. Hortaz, bueno, igual bai o igual ez, orain, baina bueno, ona izan litzateke mantentzia, porque oso musika berezi egiten du eta ondo enkajatzen diona. Hortaz, labor bilduz, Hyperfunk hauze izango da, beti ezalako da, Jet Set Radio estiloko jolas bat, eta Bomb Rush Cyberpunken jarraipena, bakarrik online parte hori sartuko diotela jolasari, lagunekin ibiltzeko moguan. Beraz, argitze datarik oraindik ez dute eman, eta esan dutena da, PC eta konsoletan egongo dela. Nik uste, ja, generazio berrira optatuko dutela, eta posibleki, eta nik uste nahiko jolas egokia dela, Switch birako baita ere. Bai, zantzari parik, kontsola zehazteko badauz, bez? Switch birako nik uste paiala bai urteko ala, bestela kristonak esarti izango zen. Eta PlayStationako, fijo, Xboxen Jet Set Radiok beti ukideu nahiko presentzia nabarmena ez, feature bertako esklusiboa zen. Orduen imagineta bat, sale nahiko txeukin horbe saetuko dizela horra eruten. Baina bai, Team Reptile indien artien ni asko guztiaten garatzaile bada, eurreko Lethal League ez eta beste rollo bat izen guzti, zalako kirol jokuek esango du, betxu bera, ziren multijokalari biderat eta bar, baina oso ondo dauz, oso joku berezizek eta bueno, sale jarratzaile kopuru altu dekin adire, atzien, eta negozatzekoak, seguru deko zula hortik jamelo bandel batetik edo lehenengo da bigarrena, baina seguru badeko zula, eta egiz izan lagunik asko jokatuzkero, asko gozatuko duzu, Osak, barriro, jarraitzu berriko joku, sai honetan bakarriko lako egartzen duguz, baina Hyperfunkek nahiko itxura politzideko bai. Curioso, Lander, coincidituko gula más o menos fetxatan, posibleki, Jet Set Radio berriakin. Ja, hori behi, ja zertan da. Hori kurioso izango, Jo, izen bat iragarri bien jasagakoak, horretan da bizela, urte asko. Bai, horre, batzuk ikusten gabiz, baina urte batzuk egin bien alako joku retroan revival modukoa berpizkunte bat. Batzuk ikusi duguzela, adibidez Shinobi oin gitxi pasan higien estrenzala, eta besteren bat bai, Crazy Taxi bat igo da bizela hitzen. Eta batelatzen bat bai, ez? Uste zala? Bai, uste zala, bai. Bai, ez zerri dena ez dugu entzune zebez apenas. Igual kasuala ere ez Tokyo Game Show honetan, agartzen da, baina ia. Bale, ja aipatute urrengo albistera goaz, eta egizitzen ez pentsa oinartien, baina ez dakitz ondoa oskatuko dudan, naiz eta Ipar Euskal Herriko berba bat dan. Baina, bueno, Tokiko Estudio Kofoin irakurri dugu, Kofoin argitratu dugu, parkatu, Kofoin Swarm Defense bideojokue. Talde Euskaldunen lehen tituloa Steam plataformean bidez ezagutxera emon deu Tokiko Estudioko zipiron, gure Gamerantz elkarteko kidiek. Eta, bueno, Ipar Euskal Herriko euskalkizen Erlaunch zan gure deu, Kofoinitzek, eta hori zebera izango da bideojokuen protagonistia. Alako estrategia joku da, estrategia joku edo Tower Defense, torren defentsa estiloko
bideojokue, nun, erliek gidatu beharko dugu zen erlauntza hasteko, eta hau, inurri gaitxik eta bestelako intsektu batzun gaitxik, defendatzeko, ez? Halako ikusten dugune gaitxik, inurri, ilun edo berezi batzuk izango dizela moten dugu. Eta hori duen, estrategiz eta dorrien defentzien generoak ustartute, erlieri aginduek emongo dutxagu ez, baliabide biltzeko, betiko etxekon pairzen moduen, edo beste hainbat estrategia goguten moduen, gure baliabide biltzen bilbirko gara, etxea babesteko, gure erlauntza hori babesteko helburuagaz, eta baita erasotzeko helburuagaz, ezta? Loreen problema bildute, batez be, hainbat hobekuntza eta eraikuntza barri desblokiko duguzela aipatzen dugu tokiko estudiok. Eta holan, erlien ezaugarrizek be hobetuko duguz. Adibidez, abiadurie indarra edo bizitzia eragotzeko aukera mongo dozkue lore mota desberdinek. Ez da izango lan erraza, esan dugu moduen, inurrizen kontra mirko dugu, ze gaueko, euskal mitologiako gaueko indarren aurka bilko gara, batez be. Horregaz batera, euskal mitologiako beste emat izakik botere desberdinek eskainiko dozku ez, adibidez, aretizoan ibilbide oztopatzeko arrize jaurti alduguz, edo zuzenien eurek agertzen dizen base horrek suntxitu. Kofoin zelan ez, guztiz euskaratuta estrenatuko dugu tokiko estudiok. Luis Snerbach garatzailea aurkitzen da jokuen atzien, esan dugu moduen. Eta, garatzaile honek, badeko esperentzi handize bideojokoen munduen, eurretik Ubisoften edo Triskel Interactiven lan egindakoa da, Assassin's Creed Shadows edo Odyssey, Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands, Farao barrize, Farao ani uera, balako bideojokutan lanen jakoa da gure zipiron. Eta, topera bili hostien, tokiko estudio 2008 batien sortu eban. Eta ordutik ona, gehizien bat ibili da igual beste proiektu txiki hau batzuk sortzen. Adibidez, Euskal Game Jam ekimenien ibili izan, anizan bestoi musika gehiagaz batera, bizitza baltzen deitzen dan jokue sortzen. Hau da, kofoinen oinarri zain zuzen be, bertan euren tokiko estudioen itxi ontopezkero balako estrategia joku berezitxu etopeko duzue, nun egiturak zagonalakaz biomak sortzen ibilberko garen, eta itxura batien joku barri hau horretan oinarritzen da, baina ja gehiago erunde estrategia jokuen oinarrizetara edo betiko edukizetara ez. Oso itxura politzedeko, oineko asko falte da lan dabe, estrenetako, baina, behintxet, tokikotik abitxe dozkuen agaitxik, demoa jasoko dugu laster estimen, osake probetako aukeri egongo da. Orduen, dan hori komentu dozkunez, ja bili da apuruete sare sozialetan eta gure Telegram taldien zabaltzen, baina estimera sartun eta emoitzezue wishlistera sartun, hau da, desiratuen zerrenda horretara sartun, ze horrek beti laguntzen dutzi indi garatzaileri estimen, eta seguru berak asko eskertuko da bela. Pozgarria ez, beti bezala jolas bat euskeraz egongo da, indik ez da atera, baina egongo da, eta hori entzutea beti da pozgarria. Gainera, Luis esan dezakegu euskalduna dala, beraz, euskarazko jolas bat, gainera euskaldun batek egina, orain birek egina, porque lander anize amestoire, jolas honetan, imaginatzet parte hartuko zula, ez? Ez dakit ez dugu ez ditu momentuz, baina suposatxo ez azkenien betiko ez, bere soinu bandatxo sortzeko, bere efektuk sartzeko, beti atorro ondo, gana lagumete ukinje, itzen. Osak, suposatxo ez, Gero bestalde, importantea edo garrantzitsua irutzen zaitena azpimarratzekoa, jolas bat pixkat euskal kulturakin zer ikusi daukana, asko ez daudeta. Eta azkeneko borobiltzeko guztia esan honuke eta jolasa nahin oinarria euskal genjametik atera dala, eta nik uste hori ere, bat lander zue jartuen zeate asko antolatzen da, zuentzate albiste polita dala, azken finean hortik sortzen dian ideia eta kontzeptu horiek benetan materializatzea jolas baten zea baten diola, ez? Beste balizio bat emoten. Beste balizio bat diola genjamari, eta ikusteak konexioiek, zeurazki Luis etzen ez zuen ezautuko anize, baina hortik ezautu zen, eta hortik kontzeptu atera zen, eta nire jolasa ateratzea beti da, oso polita. Aspaldi kontu euskun Luisek, bertatik bizitza baltzen hortik beste joku bet sortuko zala, edo proiektu hori aurrera eruteko asmoa gon zala. Baina, denpora luzez iziek ibilda ez, betxetan eban ez, igual alboratuko gala edo, baina ez benetan posgarri zeda ikustie
honek bizirik jarratzen da bela. Eta, izan, estrategia aldetik be, Euskal Herri zen ez dugu ikusi, holako joku askorik ez, orduan beste genero bat, hemen ez dana jorratu oinartien, seguramentik aurrera gehiago gongo dizela, baina betireko leku, zagonekenik ez, Euskal Herri zen inguruen aldirein estrategia joku politzek, bai fantasia aldetik, bai historikoki ez, orduen, gogo asko handiz hartuko dugu joku hau, eta komentu dutena ez, jaten ez urtetan da, probetako da apurti biltzeko bertan. Bai, nigo horatzen naiz prototipo bat mekanikak eta probatzeko pasatu zebala, eta jardun nintzen. Azkenean niri asko gustatzen gat Tower Defense estiloko jokuak, eta gero boladak abiltzen ezen joku mota bat da, ez? Azkenean oso kasuala izaten da baita. Eta ez dakit oso berezia da, ez? Dana hexagono forma horrekin, eta ez dauka ohikoa izaten da bide batero eukitzia, edo ez? Olako leku batzuk ikusiko dugu nola lortu den mugatzia, eta ze tresna izango ditugun zehazki. Baina, bueno, bentsate probatzeko nirentzago guakin. Bai, oiniruizek ikusten zelako retroestrategia jokuen kutxubeko, kolore horrekaz eta. Eta hexagonoa, Civilization da estilontako jolasetan tipikoa diana. Por cierto, nik uste horbe erlauntza gaitik, ez? Bai, segurazki. Esan dugu, Steamen aterako gula, baina olako jolasak askotan oso interesgarriak eta ondo enkajatzen dute gailu taktiletan, mugikorrak edo tabletetan. Akigu pentsatuta daukan gailu PC-tik aratago. Momentuz PC-erako aipatu da, azken finean bera bakarrik dabil garatzen, suposatzen dut gailu mugikorra dartara arutie lan desente izango dela. Orduan, seguru nago, burutik mundu guztize pasekeriako, batez olako joku txikizek arretaratzerakoan mugikorretara erutiena, baina hori belana da lakontuten hartu behar da, osake ia ikusten dugun. Ikusten badu mugikorretan esan nahi du ondo juntzaiola PC-en. Hori da. Espero esan ala izatea. Hori da. Ondo iruditzen bai atxue laburtera paseko gara salto baten, zen nahiko txudeko zeurreko saiatan behar purrete astute geratu ditzenak. Lehenengoa, urtengorako zan, indi desiratuenetariko baten ingurukoa da. Slide Spire Peak, aurreti asko sarbidie berandute dugu, azkenien ez da aurten estreneko. Horren ordez, 2006ko martxora berandutu da bela aipatu dabe, megakriteko garatzaileek. Drama eta arrazo danak alboratu dabe, hori bai. Ez da izen Silsonen eragine, ez dirizen merchandising kontuek, horre bueltak abidizela horregazue bai, ez da lako ezer izen. Besteri parik, langileen bizitza pertsonala aipatzen dabe, gauza gehiagi sartzeko grin hori, topera abidizela Slide Spire 2 hau hobetzen, eta azkenien garapena kolapiatu injakiela, eta besteri parik, taldien mailara iristeko, fintzelan batzuk eitzie biherrezkoa dela dinoie. Azken finean ondino joku ez da kaleratuko, early accessa baino ez da, osak hobeto lehenengo impresioa naizeti, eta gero hortik aurrera oinarri danak finkatzen eta hasten doaz. Alan dabe, barkamen askatu gurien, oinartien prestatu dabezan, beretxasun batzuk esaltzeko aprobetxe dabe. Antza denez, oingoan, ekinaldi alternatiboak, aktu alternatiboak ikusko duguz, adibidez, ekitaldi barri betazterakoan, bi bidea agertuko jakuz, bi bioma da ezberdin agertuko jakuz, bakoitza bere etxaizekaz, bakoitza bere erronkakaz, orduen aurreko jokuen agertziakun premisa hori ez, karta joku estiloagaz ziegatatik edo olako erronkatatik aurrera eitzie roguelike elementuekaz, hori ondino beste hausaskotasun maila bat emongo dutzie, aleatoria hauek pasalko dira, osake nahiko txukun zeintzu horretan. Gero beste, albiste txuet partekatu dabe, nahiko posgarrezen nire ustez, wiki webgune barri zeuko dabe, bertan lehen jokuko da bigarreneko informazio guztize bildute, seguno, azken aldi zen fandom estiloko wiki webguneekaz arazo asko gondira, antza denez Javiek horre zikinkerizitan eta ebi izen dira, orduen palako komunitate asko beste Wikipedia batzutera, beste webgune batzutera migratzen dabiz. Eta, antza denez, garatzaileek eurek sortutako webgune bat eukitzie, posgarri zera, eta azken finean, erabiltzaileek pila erabiltzen daben tresna bada, holako jokuetan nun mile elementu dauzen, mile geusaldi zen pase, ez tokuzu ideiari pez, ondo datorrez, da dokumenta goti eta horren inguruko informazioa eukitzia. Orduen, komunitatein laguntzi eskatu dabez, webgune hori elikatzen joateko, eta purka-purke hobetzen joateko.
Berez, hori, kartak, fantasi girotzie eta roguelike mekanikak batuko deuz Slay the Spire Epic. Euroko jokue, deck builder titulen artien maitatuen etarikoa da, zalantzari parik, jente pilloa deko batzien, jarratzaile pilloa. Eta printzipioz, bigarrenan aurreti asko sarbide hau, esan dugun moduen, eta urteko martxoan hasiko dabe, baina PC-erako bakarrik, momentuz. Era, ez neko entzunda ez naukan zeana. Wiki haukin arazoa ze honik. Ze, bat jolasetan erabilizan ditut, ez dakit, Enlerrinen edo, Soulsetan asko, eta... Eta Soulsen egurra mototzot. Eta ez nekien arazoa. Dark Soulsen asko duztela fandom, ez? Extra Life edo lakorien bat dala. Wiki dago bat, bai. Dago, Extra Life egin arazoa dare. Dare bi berez, nagusiak. Bai, baina Extra Life da nire ustez potentiena bai. Eta arazoak, zen motatako arazoak, jakin baleik, Nik uste dut, tekiela monopolizeta, eta orduen gero duazala sartzen euren publize, euren arauek, asko mugatzen dabe, ez lan fotzen egin dabe. Apuru ganetik irakurren nahan, ez dugu gogoan, baina, bueno, azkenien, komunitatiek naskatu indizela, ze, karo, eure dabizela nien, jentie voluntarioki dabil horri alde horrek elikatzen. Eta hori, erreta bukatu da bela, da azken intana da bizela, beste leku batzuta migre gurien edo aldaketi ingurien. Karo, baina espada ofiziala ez, zein esaten dutzu migratzen dozun leku hori ez dala, ez, geixau, lengua bezalako gauza geixau. Baina, egoera hori konpontzen da, ze, batez berrokla jokuetan, ni pila eskertzeot, Enter the Gungeonen adibidez egoten nintzen jokatzen, da ondoan mugikorra gazez, da wikiz zabalik, eta nahi irakurtzeko orduen. Olakoetan asko eskartzen da. Bai. Eta Soulsen tope, igotzeko ez dakit nola eta lehenago nahi dute hau eta honen drop ratioa eta Bai, bereta bai. Urrengoa zurrumburutxu da, bi benetan, ze komente gendun moduen Tokyo Game Show-e hastion hasiko da, eta ja bi jokun inguruko zurrumburruk entzuten gabiz, bi jokun nahiko potente ganera. Alde batetik Xbox dekogu, ze gematxu webuniek aipatu deu Xboxen aurkezpenien ondino iragarri barik dauen joku baten iragarpena gongo dela. Eta espalditzik gabiz entzuten, Forza Horizon 6 TGS-ien Tokyo Game Showen iragarriko dela orduen, lotu dugu ez, eta uste dugu posible izango dela. Ez horregaitzi bakarrik, baizik eta ganera zurrumurruna bera Horizon 6 hau Tokion girotute gongo dalako, Tokion edo Japonian azken finien, ez, orduen. Pasentxu guztirukiko ban Tokyo Game Showen iragartzia, eta aparte jabada ordu eba ez da, Horizon barri bete jasotzeko, ze posgarrena 2008-koa da, okeresman ari, 22-koa igual. Orduen, bada, egune da, eta aritxik ondo jaingo dugu hori. Bai, tokatzen da, Forza Horizon berri bat, eta nire ustez Microsoften zat importantea dela, ze ez da eta ipatu genuen albiztetan, eta ez da eta ofizializatu da, baina bastante zurrumurra daude, Forza Horizon ez, baizik eta saga originala, Forza Motorsport, Xboxek itxuin beharrote du. Porque azkenengoa desastre bat izan zalako. Hortaz, baitare alde horretatik konpentsatzeko nik uste tokatzen dela. Eta esan desuna, ze Tokio behagoa Forza hau, Japoneko toug karrera horietan, driftakin eta erlazionatutakoa, Tokyo Game Showen aurkeztea baino. Hortaz, haberregia dan, ala aurkezten duten, eta danok pauzi dauden. Bai, gana girotxio, ez Japoni dalako, baina mote dutxo oso politxo, alako joku baterako. Danetarik azuz hartu, mendize, girize, kostie, eta kultura hori daulako, Japonia gauka drift eta kotxe mendiko bideo horietan ibiltzeana, aziken nik uste oso ondo enkajatzen dula. Bai, ahora azlan dotorren. Eta bigarren zurrumurru izango zen, nire aritzen saga batetik nirera pasatzen gara, Yakuza barri bet ikusko dugule. Hau ez da horren besteko zurrumurru, baizik eta zuzenien filtrein zen Ryoga Gotoku Studion webunien. Nahikoaren kendu bien, baina ondino Googleen agartzen zen index eta Yakuza Kiwami 3 prestatzen da bizela, hau da, 3. jokuen berregiti izango zela remake. Ez dela izango harritzeko, ez? Daroien erritmoagaz, behin da barri da bizela, bai joku barrez, bai joku sarrak atoten ez, Yakuza saga barruen. Eta 3. da seguruenik gaur egun okerren geratu dena, oso txarto sarkitute dago, bere gara izen eskartxuena zen, eta remake bat oso ondo torko dakon, oin batez be, jente pila da biela ez, jokuek zerotik, 8. ino jokatzen, horren ondo torko dako, eta hori ze.
bertan webgune ofizialien agertu izan da apur batez, osak, bai ala bai, seguru ikusko dugule Ryuga Gotoku estudioan summit aurkezpenien, aste honetan, 24 etxi uste dela. Zezatera ni joan, Yakuzana inkreiblea da. Urtean bi aldiz, kasi jolas berri bat aurkezten aipatzen dugu hemen albisteekin. Ez dakit, impresora bat daukaten jolasak bat eta beste ateatzeko, bai remaikak edo berriak, baina joder, hazer ritmoa da makitena. Bai, azkenien da horren beste gauza, berrerabiltzen da bez. Bai. Katon, Lander. Bai, ez fama daukela joku oso luzia diela, bezala, Gero mini joku pilo batekin, eta igual azkenengo, ez da izin zan, baina uarte bat, eta itzen dozula, Animal Crossing bat praktikamente, baina Yakuzan barruan, eta, esaten dozu. Eta gainera gola, eta aratzen dute urtean bi, zela itzen dabe, ez dakit. Kristono antolaketa hona dauke, o... Bai, azkenien, etxetan dena, berrera bili, pilloa, Yakuzak ibaumi iruko barretzesun handi bakarra izango da, Okinauan izango dela, eta hori ez tekiela Dragon Engine barra izan. Baina horretaz aparte, modeloak, efektuek, dana berrera biltzen doaz, abestizek, dana, barra dintxo. Eta hor landarei horret besteko erritmoa, behin da barrera epatzen dabe karskitutan, urek ez tekila arazurik horregaz, eta ikusten dabela saliek eskertzen dabela, horrako erritmoa aukitzi da joku desberdinik atoten guatia, momentuz ez tekila gelditzeko asmorik. Oso ondo. Beste albiste txuet, oineko Japonian geratzen gara, baina antzadanez Pocket Pair indie studio japoniarrak aipatu dugu Palworlden 1.0 bertsinoa datorren urtien estreneko dela. Palworld ezagutuko duzu segurun jadanik, pasadan urtarrien estrenesan, lehenengo PC-erako eta Xbox-erako eta hostien PlayStation 5-erako baitxe, aurretiazko sarbidien. Eta, dalako mundu irekiko survival biziraupen eta artisautza crafting bideojoku bet, baina bere berezitasune da Pokemon estiloko izakizek biltzen deuzela. Nahiko estandar zoro dauki ban hazik iran, inok espan espero eta batez Game Passin estrenezalako jente pilloa lortu ban, ezin bizela zerbitzaren mantendu bez, garatzaileek, nahiko estudio txikiz izen da. Eta ordutik ona, hainbat eta hainbat egunerak eta argitatu da bez, nik uste eta apurbet jokuen estiloa bideratzen hasi dizela, zelen apurbet alako popurri naste solo bat zen, eta oin hori ze txukundun da bela esango neke, mekanika gehiago gehitxute, pal edo Pokemon gehiago gehitxute, danetarik gehitzen joan dira. Eta, oin 1.0 bertxinorako aipatzen da bena gaitxik, egunerak eta arraldoi bet prestetan dabiz. Garrantzitsuna denez alan dabe, akatzen zuzenketi izango da, ze oinoko aurretizko sarbidin egon da eta olako joku handiz izen da. Eta, manera, oin estudiz da ziren da, baina zekera baten oso garatzaileak itzi ziren, akatz eta bug pila auketzen bazen, eta, horrentzako dinoenez, garrantzitsu horretanak txukuntzen joatie, 1.0-ra heltzen dizenerako. Orduen, atxien garbiketa lan ugari dauela dinoia, baina ez da lainolako sekretu ez, itxaroteko eskatu dutxi esalieri, tarte baten isilik ibilko dizela ez eduki barrezi persetan baizik eta dana txukuntzen, baina lan dabe, bai aurre ikusten da bezala, batez datozen hilabetietan beste egunerak eta txikizau batzuk 1.0-rako prestetan joateko. Esan dugu moduen, Palworlden 1.0 bertsina, PC, PlayStation 5, Xbox Series eta Xbox One plataformetan estreneko da, 2026 urtean. Ia heltzen dan, ez dakizko gandeko zuen, baina Nintendo Gas eta Pokemon Company Gas bandino demanda hori tartien dau, eta hor dabiz borroka neurrera tatzera. Ikusi barko, nola tatzen. Gure ilusiones. Esan duna Landarrek hasierako piko izugarria izan zuen, Steamen aldi bereko 2 milioi jokalari pasa, segituan jetxi izan, eta goi más o menos denborazkoa mantentzen da behiratu eta grafikatan, hori, 40-40 jokalari aldi berekotan, que ez dala zenbaki txarrek inola baina bueno. Hori Steamen suposatxet, ez? Hori Steameneko datuek pentsatu Landarrek esan du bezala, Game Passean debalde dago, así que hor jende txogat bilikoa, eta konsoletakoak ere aparte. Azken finien olako datu gitxi gora berakoak Steamen bakarrik lortu lehik ez, eta astire guztiz erreala bezez, gitxi gora berako estimazioa etzen dabe, horrekuspuna etzen dabe, profil publikoetatik ataten den informaziotik, baina handare gero kontsolatako datuek eta ezin dugu jakin, estudizoak berak argitaratu hartien. Jokoa berez pagokoa zan Steamen eten zanean, ez? Bai.
Etzan oso garestia, baina bai, orden €20, nik dauka buruan. Baina, esaten dut, azkenean, 2 milioi jokalari aldi berian egon bazien, gutxo gara bera 2 milioi horrek erosi zeben jokua. Zalantza daukat, 20 edo 40 izan, Bai, nik ez da, ni buruan neukan, baina izan lehike. Orduan, esate dutena da, jode, hor, jendia bentat erosi dau. Eta hor dauka, gero ez, naiz eta esjolastu, ez? Horre gauza berezizia die. Bueno, bastante barik, hor estanda bat egon zan, neurek bezpin aspero, eta bueno, betxe lortu badaben apurbet mantentzien ez eta asko galdu, normala da moduen, zinezkoa da. Azikera bateko jokalari guzti horre mantentzia, baina lortu badaben gitxi gora bera, soinoko, 55.000, 40.000, ez dakizema jokalari dukitzie aldi berekoak, ez da zifratxarra. Bale, indizekaz jarratzen dugu, Sword Hero ezagutu dugu ondela gitxi, dala mundu irekiko retro RPG aventura bat, eta batez behalako joku klasikoak omentzeko asmogaz atorrena. Garatzaien aburuz, Gothic eta beste hainbat RPG klasiko deko sabia puntutxat, 3. pertsonako, esan dugun moduen, retro estiloko aventura izango da. Eta, bertan, West Degendan uarte bat esploratzen ibiliko gara, 3 fakzio desberdinen artien hautatute. Orduen gure esku egongo da, askatasun eduko dugu, eroi edo bilau bilakatzeko, edo zerraitziko aukerak duko dugu zela ipatzen dabe. Eta bidizean ikusten dugun egaitxik, nahiko borroka sistema da fizika sistema soroak duko dugu, oso txukun, egiz izan, oinoko garapenin egoteko. Gero magia aldetik hori ikusten dugu, akrobasiak eta apurretan etarik duko dabela, eta azken finean, Gothicen saliek, ez dakitzit damian zube barru nungo zen, baina nahiko gogotxu dauz Sword hau probetako. Itxura dauka, kristona dauka. Ikusin biako dugu, gero zela sentitzen dan, eta baita nola eramaten gaitxuan, historiak eta. Momentuz, antzak kristona. Gero gauza soro batzuk, historiak lekua dana desberdina eta ikusiko dugu, nola doian. Baina probatzeko modukoa, desde logo. Hori da. Ondin luzereko da, finantazio kanpaini abiaraziko dabe urtarrien, Kickstarterik. Baina, apurka-apurka joan gara ikusten nire zela azten doan, eta noraino heltzen dan, Sword Hero hau. Fenomeno. Analizira pasatzen gea? Venga, bai, eurrela guaz. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Silson Artin jarraitzeot, hor justo azken buruzak izen eurrien hau, baina landa be, uda honetan harrapatut edukizten bideojokori buruz, itxein nahiko neke. Ilabete luzez, ISH lortu dodala esan lehiket, baina Palatron atxaparretan jauzinaz dagoeneko, denboraldiko lehengo saian aipatu nago moduen. Egize da, itxaki indartxu edauela atxien, azierra arantzazti zaliek, oporrak hasi aurretik euskaratu eban. Eta, ni hasi nintzen testea apur bategaz, probatzen euskaratxe zelan dauen, joku ebera probatzen. Eta, erabaki eskasa izen da, zerrututikona hainbat ordu eskaini dutzetez, batez be, oporretan, bidai atxeliko alti bestera, eta mugikorrien partia labur batzuk botaten. Esan dudan moduen, igez estrenesan Balatro ordenagailuetan eta kontsoletan, eta hostien, hilabete batzu berandu hau, Android eta iOS bertxinak jaso duguz, niretzako oso gomendagarrizik, esango neke mugikorrien hobeto jokatzen dela. Ez padozu ezagutzen, Balatrok pokerra roguelike elementuekaz nazten du. Ni neu enaz papeskarta salie, enaz pokerra ditu, inundik irabez, antxine lagunen artien lokalien pokerrera toperan gantz eta gote zirenien ni alboan egoten ditzen, izer ikusi barik. Orduen hortik oso urrun geratzea date. Baina, egia Balatron premisa hau ganoraz azaltzeko gaina zen. Partida bakotxa zerotik hasiko dugu, hor diatoz apurre roguelike elementuek ez da. Eraldatu bako karta sorta bategaz. Gure betiko karta guko dugu, besterik parik, ez da askorik aldatzen zentsu horretan. Asko jota, karta sorta horren kolorie aukeratu aldugu. Gorrize urdine, berdie, desblokitan joango gara partidak aurrera inala. Eta bakotxak bere ezaugarri bereziren bat eduko dugu. Adibidez, esku gehiago ukitzie, karta esku gehiago itxu bakotxeko, diru gehiago gazaztie, joker kartantzako toki gehiago, balako berezitzasunek edo aldaketak egongo dire. Orduen ja behin koloria hautatute, ibilbideo bat hasiko dugu, partida hasiko dugu,
Eta txanda berrizeri ekiten dutxagunien, lehenengo itxue edo blind, pokerreko blind txandak aukeratu birko duguz. Orden arrunt bat egin leike, txikitik handire, eta txandako azkena, hirugarrena buruzagi edo itxu berezize izango da. Alan da lehenengo bizin artien salto hiltzeko aukeri da nahi badugu, ikusten badugu oso ondo gabizela, edo igual beste persiageza dugu txanda handizagoetan ibiltzeko. Baina salto ginez gero, ezaugarri desberdinek lortuko dugu fitxa batzun bidez, adibidez, karta berrezin lortu leike, edo apurbet parti eraldatxe edalako gauzak, baina zoritxarrez, ez dugu diruri lortuko, eta orduen hori ja gure esku ongo da, salto itxie, edo partida guztizek itxudanak jokatxie. Behin partidan gauzenien, poker arruntari, komatxo hartien ekingo dutxagu, poker eskuek erabilitze, ezagutu duzu, full eskailerie, kolore eskailerie, bikotiek, hirukotiek, betiko arauek erabilitze, biderkatzaile eta puntu gehiago lortuko duguz. Eskuek eta baztertxiek ben mugatu edire txanda bakotzien, partida bakotzien. Honek aldire areagotu edo murriztu, gure karta sortien kolorein arabera, edo lortzen goazen beste karta berezi batzuen arabera. Horren adibidez, basiko gara lau eskugaz eta lau baztertzegaz, eta horrek erabili birko duguz, itxu bakotzien eurrera itzeko, puntu kopuru batera heltzeko. Lehenengo hasiko gara igual, 1000 puntugaz, hori izango da gainditu biherreko kopurue, pizkanaka zenbakizek igotzen joango dire. Hori normalien, itxu normalatan, segera aipatu da moduen beste itxu edo partida berezi batzuk egongo dire buruzagizen kontrakoak, eta hor, erronka edo muga berezizek egongo dire. Adibidez, aurretik erabili dugu zen kartak ezin errepikatu izetie, eskumotak ezin errepikatu izetie. Igual karta batzuk, ahoz bera agertuko dire eta ezingo dugu ikusi. Orduen honek ezingo dugu saltatu eta ezingo dire, azken finien, balatron erronka nagusize, ezta? Zorionez, txanda bakoitzin hasikeran, buruzagizen desafioa, mini joku edo zer erronka hauko da ben ikusi halko dugu, eta horren horretarako prestatzeko aukeri egongo da. Ikusten badugu, iruzta karta motak adibidez, baliago dute dauzela, injergitxe duko da bela, igual eurreko partidan horrek erabilko guztopera, gero ez agertzeko ez, azkenengo buruzagi honen kontra. Halako gauzatzukaz, gure estrategizek betetzen hasiko gara. Honek izango deziren apurbet, poker normalan erronkak edo mekanikak esango dugu. Berezitasunek, lehen itxu hori bukatzerakoan, azten dire, lehen partidie bukatzerakoan. Gure trebezizien arabera, diru gehiago edo gitxea lortuko dugu, eta den die agertzen da. Dendan, erosteko karta desberdin mordoa dekoguz, adibidez, poker eskuen maili egotzeko planetak, hirukotiek, laukotiek ez, eskailerak eta honedanak aldoguz maila zigon, eta orduen puntu gehiago eskainiko dozkuez. Gero aparte, karta arruntak eraldatzeko tarot karta dekoguz bebai, adibidez, karta arrunteri biderkatzaiek emoteko, edo zein koloretakoak izeteko aukeri emoteko, usadez berdin pila dauz. Ezaugarri berrizik eskaintzen da bezan tiketak baldugu zerozi, adibidez, baztertxe gehiago ikitzie, edo dendan ez dakizen motatako karta gehiago agertzie, balako gauzek eraldatzen goaz. Baina garrantzitsuenak, segurenik, Joker karta dire, apurbet, horren meme pilo dago ez, balatron inguruen, eta horren inguruen piratzen dugu jokuek. Joker kartak, gure eskuek eraldatzeko balizo da bezan karta berezize dire, azikeran aukerespan abien bost bat eukileik ez, aldi berien, kopuru hori aldatzen doa, karta sortien arabera, lortzen duguzen objetuen arabera. Eta, espurda da, txorakerizek aktibiko da bez Jokerrak, edo gauza ikaragarri bebai. Adibidez, esku mota zehatz batek, enboten da bezen fitxak, ez dakizen batien biderkatzie, eskuen boten dugu zen karta danak, zebatxutan danak ez dabe puntuatzen, danak puntuatzie. Guztire 150 Joker dauz, esan duten moduen batzuk oso txikitzu dire, beste batzuk partidi egoitzi bera eradatzen dabe. Gehizenak azikera bat dikozuz, baina beste hainbat erronkak eta lorpenak lortu ala desblokeatzen zoaz. Orduen, ikusten oso moduen, partida bakoitza balatron hausasko elementu ugari dekoz, nahiko dinamikoa eta bizize da zentsu horretan. Azken fineen, partida motxak eskaintzen da bezalez, Jokerran partida simpletxu dire, zango dugu txanda bakoitza aldo zulega inutxu baten. Orduen, edozein unetan jokatzeko oso aproposa da. Partida motxak entretenigarrizek, dekon arrakasta hori ulertzekoa, ez? Eta kartasaliek ez dizenak be, nire moduen,
gozatzeko modukoa dela esan behar da balatro. Horregatik izan dut, mugikorri jokatziena oso aproposa dela, hor nagailuen edo kontsolan nahikora genkorra da baina mugikorra atara bota partidatxo labur bat izan duten moduen, minutxu batekoa, itxi joku eta gero jarratxiko zu beste momentu baten, hori da nahi izan oso erakargarrizia eta benetan ulertzekoa balatron arrakasta hori. Ganera, lokal zank garatzaileek egunerak eta asko gehitxu dutuz jokueri, eta oin beste egunerak eta handibet pertsatzen dabil. Zoritxarrez atzeratzi erabaki deu, puntu bat gaurkotxie 2026-ako, dinonez, lan larri deko eskuartien, da burde zoratzen dabilela. Baina, bitxartien, beste joku batzuk azbe kolaborazioak ikusi dugu balatron, adibidez, kartan itxuri aldatzeko, The Witcherren, Cyberpunken, Vampire Survivors, Stardew Valley, Enter the Gungeon, joku pilo batekin kolaborazioak endeuz, zuek ikusteko, Balatronzelako arrakasti lortu da ben. Eta hori, labur bilduz, beretan gomendagarri zen aldetik, oso merke lortu lehike. Nik Androidekoa uste €10 saltzen dela, baina gero, Play Storeen eta goten dire bera pentsuek, €7 erosin debala usteot, osake, sartu etzaten orduetarako itxela. Baina, euskaraz ibili gure dagoen, hasierren euskaratzi bakarrik PC-ko bertsioan ikusko dugu. Ia noiz mugikorretarakoa itzultzi lortzen dan, suposateo gero puntu bat bertsio horregaz estrenetan danien apurut aldatu inberko dabela egunetatu egoteko. Baina oso zondo balatro, beti ikusten neban, da, pokerra apurbeten nagizen bote uste, naz hartuko hor, baina behin sartu nazela oso ondo arrabeta ukizte, eta benetan, behin da barrio botateko, da mugikorrien, Vampire Survivors talako jokuekaz beti instal eta ukitzeko joku horretarikoa da. Bi gauza, Lander, alde batetik, mugikorreko jolasa exactamente berdina da PC-koana, o igual gauza atzuk kapatuta dauzka? Nik esan hori bizan ebilinaz, eta bardine dela, ukipen pantailetarako egokitzute, baina bestela exactamente bardine da. Pero beste galdera da, hau Vampire Survivorsek egin zuen, progresioa konpartitu alizatea PC-koa mugikorrekoak. Badauka balatroko lako zerbait? Ontsu momentu ez dakitxe egiz izan. Ez dugu goratzen. Desblokitako dauzen gauzak ez dire horren beste bez, bai badauz, jokerrak eta karta sortak eta olakoak. Baina igual ez da Vampire Survivorsen moduen nun horrelapen nabarmen, bai, hori da. Igual ez duzu faltan botako, ez? Ikusaren bat. Ikorien ekisen, PC-koa eta... Vampire Survivorsena? Ekisen. Bai, sartzen bazia jolazia ezkerrean goian uste eta gartzen zaizula, kontu bat sortzeko. Uste, Ponzeren bertan paginan egiten dezula, eta gero mugikorrean login iteman zu, konpartitzen dezu. Bai, progresioak gehi DLC-ak uste konpartitzen dituzu. Beitxu. Ondo, beste gauza gehiago, ez balatron hau, bigarren aldiz esplikatzen dozte, eta guztu dela joku bat jolastin behana, probatzeko. Bai, beretan. Pasa que hori, denbora daukazuenean, kontuz. Bitxu, zuzaldako jun autobusin lanera, bestela izango zen, superaproposada. Hori, itxura partida txiki azkar, oso divertigarri horiek jokatzeko, eta erosan zuna ez, pokerra, igual, jende askoritzaio gustatzen, baina zerbait ezberdin hauka pokerra egiten dionak, oinarri hori mantenduz, eta hor, eta bat zehazan zuna, roguelike estilo horta, partidako itza aziratik azten dezu, eta kasi de zerotik azibertzea, ez eta zeurazki izan dezu bezala, gauzatzu desblokeatzen dira kanpotik, baino. Lehenko galderi erantzun dari, txuntzen abil ikusten uren webgunien, eta ez da modurik, cross save hori eitzeko, partidie ez, lotxeko mugikordatik pezera, oinoko ez da modurik pintzet. Eta gero igual amaitzeko bai epatu behar dire, balatro egiteko zen arazoak ez, bat ez pegi adingako esalkapenagaz eta, antzadan ez, jartze hotzien 18 urtetik orako antzako joku ezala ez, azkenien joku edala. Eta hor bai, defendatu behar apurri balatro, behintzet, erosen duzu momentuen, eduki denak ja erositxe hau, ez teko gero alako mikroerosketarik edo ez, gambling arazorik ez alakorik, orduen zentsu horretan oso ondo dago. Dekon eduki mordorako da dekon errepik kortasun horretarako, balatro palizu dabena merezi dugu. Nik zentzurik ez dut hartzen jolas barruan pokerran jokatzen dezulako eta horrek esatea
Adikzioa, zea daukala, jokuaren puntua daukala, eske hori da, izan horretzaken izer dakit ba. Ikusten zu, la lista de Schindler pelikula ikusten zu, eta bat ematek izango aluke genozidio bat kometitzeko aukera euskatzula pelikula hori ikustetik. Ba ez, hostia. Bai, ez teko zentzurik honek ukitxe bari, 18 urtetik horrakoantzako izetie balatro, eta gero FIFA bat ez egotie horren mugatute. Ere joku barruen badeko zenien kartak, eta horrek erosteko saltokizek eta salakoak benetako diruegaz, orduan. Eta askoz kompetitiboa danean, ez? Bai. Bueno, ez que FIFA Ultimate Team dago, literalmente egin da, dirua irabazteko. Ez da, egin da dago sistema bat, eta ero, dirua sartzen maezu, denbora aurreztu ezakezu edo zerbait. Ez, da literalmente dago egin da, dirua gaztatzeko. Eta ez bezu gaztatzen, desabantaia garbian zaude. Bai, gero uste dut azkene gurtitan bai adatu dela, FIFAn kontu, baina oinartien, ez da bekin ningu arazorik, fulmineterakoan azken finen, jarri edo zein adinkako izalkapen eta aurrera asko arazo potola hodeko zein inatzien. Ez da besteri barik, hori zen da balatron analizitzu, ez da epatu, baina jokalari bakarrantzako da bakarrik, ez teko inungo online modalitaterik ez ez, baina beretan, erakartzen pasa ditxu emon aukeratxu bet, segurenik izari da mutuko, eta gitzi hau presizio erratara. Bueno, nik uste dut honekin bukatzen dugula ja, eta eskerrik asko Lander analizia gaitik, eta, bueno, datorren astean berriz hemen izango galakuan, agur eta aste hona pasa. Hori da, onde bili? Hale, no segi. Agur.